Kaixo, ni Minecrafteroa naiz. Bueno, hau da nire introa. Eta Minecraftero nazeniz oso guainaz. Porque Minecraften ibiltzen az, baina batzuetan eba Robloxen edo beste joku batzuetan. Zuek esan, ze joku nahi duzuten? Bai? Arte. Bueno, kaixo, badakizuenez, hau da nire hiltzeko, da nire izpata, ez, da nire makil supremoa, bai? Eta makil supremo honekin aldia gauza asko egin. Adibidez, zer? Pues, gauza asko hil. Mira, hau izango da gure probetarako jendea. Hori egin dezake eta ematen dizutena janari oso goxo-goxoa. Ez duzu ezer ikusi. Orain hasiko naz esploratzen honekin. Ez da ezer gertatu bintzat nago kreatibun, baina kontuz, Mikel, zeba animali hauek egiten dute mina. Ikusten badute zer egiten diezun, egingo dizute mina, bale? Orduan, hartu gauza guztiak. Ola inorek ez dut espetxatuko. Bale, orduan hemendikan joango naz. Berrarrapatzen duten kobazuloren bat. Wow, mira ze guatxi. Zer da hau? Bai, nire konstrukzio bat. Hor behitikan etorri gara ikusten duzute etxea, ez? Orain txe badeudena, no? Joango naz espedizioak egitera. Bai, orduan oentxe ikusiko didazu, baina itxaron jakin ezazue kopazuloren bat aurkitzen badut. Ez da oso kopazuloa, baina kopazuloren bat aurkitzen badut esaningo dizuet. Ez da oso kopazuloa. Baina joan. Nondikan alnaz jun. Zaila da hemendikan, egia esan. Hemen aldia zute lagundu, bai ikusten dut. Ezkerrik asko denagatik. Hemendikan hilo zen. Txaina guantxen agertuko gara. Zen gauza tekniku txiki bat, ez da ezer gertatu, bale? Orain, jongo nazko bazulo gilegon bila. Eta aurkitzen badut, esango dizuet, bale? Ikusten duzue, lortu dut hemen aurkitu dut. Ez hemen, zebat. Baina ez daka ezer. Ez daka ezer. Txarranaz. Ze ondo. Oez, ikusi indiate eta gainea ume bat zen. Oez. Utzi pausua, ez den inportan ez dauki.
Naiz ta utzi horra arrasto bat, edo zerbait. Ez, zein izango da nire salvazioa. Etxe hemendik oso urrundu hau. Mira, kendu pausoa, ez eman ezer ez neri. Ez. Vale, korri. Ez, korri! Sartu! Korri! Sartu! Sartu! Hola! Bintzat sartu naz hemengo batian. Ze ondo, eskerrak! Eskerrak, Ufa! Aio denei! Aio! Inoiz ez dut aztuko. Gero etxea jungo naz. Baina kontu handi jakin. Ezin dut utzi animaliek bestiei esatia. Etxe iristen azenien esango dezat, baina lehenengo honea iritsi behar naiz. Ikusten duzute, no? Ikusten duzute! Hemen gaude! Venga, gutxi falta da! Oiek ez dakite, ze badia beste mota bat. Zer gertatu da? Bueno, ez dakit. Baina badakitena da. Hau, hemen ondo nahola, salbu nahola. Salbu naho. Ole, salbu naho! Bueno, niguen etxera nijoa, bale? Hemen dikan, bidontatekan, behaiek ez dute jakingo, hanguak ez dute jakingo, handikan jungo naz, horrea, eta handikan, etxeaino. Ez dakit handikan dago negila esan, baina nik uste hortikan junda, dela hortikan bideona, bale? Bueno, etxean ikusiko gea, bale? Bueno, arte. Bueno, vale, iritxina zoneaino. Bueno, bai, hasi da lehen aurilla pixkat, baina, bueno, ez da ezer gertatu. Etxean, eskerrak. Inorrek ez dit ikusi, ez? Orain sartu ingonaz eta hemen ja salbo egonaz. Ufa, eskerrak inorrek ez dian ikusi, Estela? Ni gora nijoa. Ja pasatu ditutu unas cuantas pesadillas. Eta mendikan aldut ikusi. Norbaitek ikusten dian. Baina ez dut uste. Eta gainea, inorrek ez du jakingo mena hola. Orduan inorrek ez du behituko nea gora. Bueno, nik loalia dakat, baina ezin du loin. Itxagongo dut gaua iritsi arte, bale? Ointxe iritsiko da gaua, nik uste. Bueno, mendiko minuto bat edo. Bai, badakit, baina Minecraften badakizute minuto bat edo ez dakitzen badiala, bale? Bueno, gaua iristen denean edo ilunar barra ikusiko zute, bale? Porque egingo du grabatu eta baitena. Bueno, hemen egon naz, bale? Bueno, pixkat itxoingo dut. Nondik anate? Ikusten da hor. Horla ikusten bazu urdina, eta horla urdin arkilago bat ikusten da orduan. Jalister izango da. Eta mendikan? Nondik anateako da? Nik nahi du ja jakin, jasi da. Nekatuta nago, bai, egia esan, oso nekatuta nago. Zer gertatu da? Bueno, lehin naz. Baten matateako zen eta hilingo zen, ez dakiz gertatu zen. Baina eski mandi susto bat horrek, ez egiten nahi naz, Ez egiten nahi naz. Bale? Ez egiten nahi nazela. Osa, mandi susto handi bat. Baina, bueno, bale.
Bueno, zehalko da gertatu. Ez? Bueno, bihar beste egun on bat izango da. Badakizunez, ez? Botxoi, bihar beste egun on bat izango da. Orduan, ja laster gaua iritsiko dela uste dut, bai. Ja laster gaua iritsiko da, segunda nago. Eguzkia, pixkat ikusten zaio hodilla dena, eta, bueno, gaua iristen denean esan baizuet, bale? Bai. Bueno, ja gau ez da badakizute, ez du ematen, baina eskedakat efektu hau, bale? Eta ez duket du nahi, porque bestela ezin dut ikusi etxiak eta iteko. Baina, bueno, ja gaua da, ikusten zute, uzten dit. Bueno, lo hartuko du, bale? Bai, egia esan hasi da, ze bat. Eurila hasi da. Baina, bueno, lotara niko. Ikusten zute. Ber? Jazta, berez eguna da. Ez du ematen, bai, baina eguna da. Eta junein da. Orduan, bueno, beste aventura batekin halko gehasi. Eta aventura halko deitzan. Deskubritzea ze lekutan gauden nederrian. Ze batea den hori. Eta ze batea den soinu hori. Eta orain izatu. Bueno, hori izango da urrengo aventura, baina hori urrengo bideoan izango da, porque bideo ja bukatu india. Vale? Bideo ja bukatu ingo da. Orduan, ikuste zuten, no? Zezuko alde, mendakatu terraza, baina enazateako norbaitik ikusi badu arrastoa, edo... Eta gila esan, bueno, ez nazateako, hemendikan 5 minutu iritxarte. Hemendikan egun bat pasarte, bai? Enaz jongo, bale? Ez hemendikan jongo, zeba ematen du jau ez gaudela. Txoina hartuko du geun tragitu zeletxe, bale? Baina, bueno, horrengo bideo arte, porque hauria bukatu iten da, eta bestela luzia izango da. Eta, bueno, bai, urrengo bideoan saiatuko naz egiten bideoa onena, porque eske jakini nahi dut, bai? Ze gertatu den. Eta erakutsiko dizkizuet, etxontako sekretu guztiak, bale? Bueno, urrengo bideora arte, bale? Aio!